21. mendeko mugarri zientifikoak. Azken 5 urteak kobazulo batean eman ez badituzu, mRNA edo RNA mezularia txertoen inguruan hitz egiten entzungo zenuen, baina zer demontre da hori? Ezer baino lehen gogora dezagun txerto tradizionalen bidez, gure organismoan virus inaktiboak sartzen direla. Gure sistema immuneak virus horiek identifikatzen ikasi eta antigorputzak sortuko ditu. Horri esker, virus aktiboak eraso egiten digunean, gure gorputza hari aurre egiteko prest egongo da. Baina RNA mezularia bidezko txertoen funtzionamendua bestelakoa da. Eta hura ulertzeko lehenbizi RNA zer den argi izan behar dugu. Azido erribonukleikoa zelula prokariotoetan, eukariotoetan eta zenbait virusetan dagoen molekula bat da, hala nola COVID-en. Besteak beste, zelulek gure organismoaren eskutsuak bezalakoak diren erribosomekin zein proteina eraiki behar duten jakiteko balio du RNAak. Berak darama informazioa. Alegia, mezularia da. 2005an zientzialariek ikusi zuten mekanismo hori erabiltzezaketela minbizidun zelulak eta virusak akabatzeko. Txerto mota honen bidez, RNA mezularia sartzen digute gorputzean, eta gure zelulek espikula proteinak sortzeari ekiten diote. Koronavirusean presente dagoen proteinetako bat hain zuzen ere. Gure sistema immuneak proteina horiek ezagutzen ikasten du, eta haien aurkako antigorputzak sortzen ditu. Hortaz, virusa iristen denean iristen bada, gure gorputzak hari aurre egiten jakingo du, eta hori guztia virusa gure organismoan sartu beharrik gabe.